audio. Vai, tanto, la sera di sana. Questa è la terapia, insieme a SDA, mi scarico col fuoco,
lagun hori, Eneko Estolaza ikaran deitzen da, euskal preso politikoa, Oliba Ojeria izaldeko abeslaria. Karko egunean, berari eskaini dugu gure dutxegu, entzun dezala, Huelvako espetxetik, bizitzaz, hitz! Huelvako espetxetik, Eneko Estolaza ikaran, euskal preso politikoa, bizitzaz, hitz! Eta orain, bidaiatxo bat egingo dugu, Venezuelako ondartza batera arte. Abesti barri bat, zuen txar. Ia guztien handatxuen, txitxibiritzera goaz!
Ez da, esan entzuten. Zer moduz? Bai, ondino dantzarako prest? Bueno, urrengo abestia. Euskal Herriko emakume guztientzako. Gora emakume borrokalariak! Mire tu pasar. Mira tu patada. Mira tu patada. Mira tu patada. Mira tu patada.